Puntu honetan, Espainiako estatuari buruz hitz egingo dugu. Konstituzioa, hau da, Espainiako zera oinarrizko norma, konstituzioa da. Konstituzioa zer da? Oinarrizko lege bat, non egiten diren beste legeak horretan oinarritzen diren. Vale? Espainia monarkia parlamentaria da, horren azalduko du. Vale? Eta beba hitz egingo dugu zer den Espainiaren lurralde nolakoa den, administrazioaren antolaketa eta erkidegoi buruz hitz egingo dugu. Konstituzioa, karta magna eta lege nagusia ja ikusi genuen bezala sinonimoak dira. Esaten dugu Espainia estatu soziala, demokratikoa eta zuzenbidekoa dela. Zer esan nahi du soziala zergaitik jendearen bizi modua sartzen delako, demokratikoa zergaitik modu demokratikoa ditugulako eta zuzenbidekoa oinarritzen dela legeetan. Lantzen dugu orain, noiz onartu zen konstituzioa, diktadura amaitzean, demokrazia sortzean, 1978. Zergatik esaten dugu Espainia monarkia parlamentaria dela, zer esan nahi du monarkia parlamentaria kontuz parlamentaria abizena superimportantea da. Zergatik erregea dela kostateren burua, baina ez du gobernatzen. Monarkia da, baina ez du gobernatzen. Nor gobernatzen du? Parlamentoak. Eta nondik ateratzen da parlamentoa? Hauteskundetatik. Orduan, erregea beti dago, parlamento horren menpean. Hau da, bozketetan ateratzen diren emaitz horien arabera. Poterea, nola dago Espainian? Banaturik. Botere legegilea, parlamentoa bideratzen du, botere betearazlea, gobernua eta botere judiziala. Eta banatori daude. Botere legegilea, korteak. Urtero egiten direnean hauteskundeak, ateratzen diren pertsonak horiek biltzen dira eta legeak egiten dira. Boterea betearazlea, gobernua darama. Hemendik ateratzen diren emaitzen arabera, gobernu bat aterako da. Eta hirugarrena, botere judiziala. Ateratzen diren legeak, hemendik zera betetzen ez badera, botere judiziala bideratuko du. Hemen duguzue, argazki horretan gutxi gora bera, buruan ordezkaria da, baina ez dauka inondik inora zera hori botererik bideratzeko erregea. Botere legegilea, betearazlea eta judiziala. Botere legegilea, korteak, bereizten dugu Kongreso de los Diputados, el Senado. Gehien bat agintzen duena, hau da. Botere betearazlea, gobernuaren presidentea, gobernua horren presidentearen ordezkoa, dauden ministroak eta gero ja, poder judiziala. Esaten dugu demokratikoa dela, zergatik alderdi politiko guztie parte hartzen dutelako. Hau da, iritzi guztiak daudelako hor errepresentatorik. Eta hauteskunden bitartez. 4 urtero badaukagula ahalmena iritzi aldatzeko eta boto emateko nahi dugun partiduari. Nola antolatzen da Espainia parkatu? Erkidegoen arabera, konstituzioaren aipatu dugun konstituzioak onartu zen modua zela deszentralizazioa. Gogoratu demokratikoa, monarkia eta deszentralizazioa. Eta demokratikoa. Zer daukagu 17 erkidego eta 2 hiri autonomoa. Ceuta eta Melilla oso txikia direnez, ez dira erkidegoak, dira hiriak. Erkidego bakoitza badauka bere autonomia estatutua, bere eskumen motak, autonomia estatutu bakoitzak bideratzen du erkidego horrek zertan daukan eskubidea agintzeko. Espainian baditu zentralitaterik txikienak udalerriak dira, bere burua dira alkate eta zinegoitzak, hauteskundetan ateratakoak, probintziak, 50 probintzia daude, eta erkidego autonomikoak. Espainiako probintzia kontrolatzea eta erkidea kontrolatzea importantea da, azterketan zan daitekelako.
Hemen dituzu, zera, pues gure kasuan Urkullu, Momentos, Cantabrian, Revilla, hau zera Galiziakoa izan zen, eta Kataluniakoa. Ematen dugu bukatutzat, zatitxo hori ondo ibili.